Lehendakari jauna, Eusko Ikaskuntzako presidentea, Laboral Kutxako presidentea, Unibertsitateetako eta errektore eta ordezkari jaun Andreak, Itziar Laka Anderea, Garazi Navas Anderea, Maite Aizpurua Anderea, autoritateak, senitartekoak eta lagunak, eguerdion deizuela guztioi eta ongi etorri. Eusko Ikaskuntza, Laboral Kutxa, humanitateak, kultura, arteak eta gizarte zientzien sari banaketa ekitaldi honetara. Gaurko honetan, bi sari banatuko dira. Alde batetik, gazte saria eta bestetik kurrikulum nabarmenenari ematen zaion saria. Prestigio handiko sariak biak. En este acto se otorgarán 2 premios de Eusko Ikaskuntza, Laboral Kutxa, de Humanidades, Cultura, Artes y Ciencias Sociales. Gazte Saria y el premio al currículum más destacado. Este último premio fue constituido en 1995 para reconocer y premiar la labor que realizan personas distinguidas de nuestro país en el ámbito de estas ciencias referidas anteriormente. Eusko Ikaskuntza y Laboral Kutxa buscan reconocer a aquellas personas que trabajan duramente en estas áreas y sirven de referencia e inspiración para todos aquellos que les rodean. Bi sari emango ditugu gaurko honetan esan bezala, aipatu dugu kurrikulum hoberenaren sariari buruz, eta esango dizuet gazte saria 2019an sortutako saria izan zela. Sari gazteagoa da, baina hemen ere kultura, arteak, humanitatea eta gizarte zientzien alorrean lan egiten duten banako zein taldeak saritu nahi dira. Hauek sustatzen dituzten proiektu interesgarri eta aberasgarriak sustatzea dute helburu. Eta horietxek dira gaur ezagutuko ditugunak. Hasteko, gazte sariarekin egingo diogu aurrera ekitaldi honi. Eusko Ikaskuntzaren izenean, Arantxa Kuesta, Eusko Ikaskuntzako zuzendaria, Laboral Kutxaren izenean, Maria Jesus Etxaniz, komunikazio zuzendaria, Mondragon Unibertsitatearen izenean, Jon Altuna, errektoreorde akademikoa, Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean, Fernando Tapia, ikasleen eta enpleagarritasunaren arloko errektoreordea, Euskadiko Gazte Kontseiluaren izenean, Iratxe Uriarte, presidentea, Arte eta Ondarean aditu bezala Urkiri Salaberria doktorea, Dantzerti, Euskadiko Arte Dramatiko eta Dantza Goi-mailako Eskolaren izenean Noemi Santisteban zuzendaria, eta Euneiz Unibertsitatearen izenean Anne Irizar Arrieta teknologia graduko irakaslea. Hauetxek izan dira gazte saria epaimaila osatu duten adituak. Eta hauek guztien izenean hitz egingo digu jarraian Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa gazte sariaren epaia emateko Noemi Santisteban Dantzertiko zuzendariak. Noemi Santisteban, zurea da hitza. Lehendakari jauna, Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxako presidenteok, Herri eta Euskal Unibertsitateko agintariok, saridunok, epaimaikideok eta gaur ona hurbildu zareten guztioi, eguerdion. Epaimaiak aho batez erabaki du 2024ko Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxaren gazte saria Maite Aizpuruaren eta Garazi Navasen Adar Bakarra eta Soinu Jolea proiektuari ematea. Adar Bakarra eta Soinu Jolea euskal iruditegia, mitologia eta kultur erreferentziak ikuspegi queer feminista eta garaikide batetik ikertzeko helburua duen sormen proiektua da, non musika, literatura eta antzerkia uztartuz euskal kulturaren elementu tradizionalak gaurkotasunarekin lotzeko eta ikuspegi berritzaile batetik interpretatuko diren. Maite Aizpuruaren esnatze baza ipuin luzea idazteko prozesuan sortutako edukiak eta Garazi Navasen musika garaikidearen gurutzaketa abiapuntu dituen performance poetika eta kontzertuen artean dagoen emanaldia sortuko dute. Euskara artistikoki esperimentatuz garatzea dute asmoa eta gainera Euskara ez sexista bultzatzeko bazterreko errealitateak eta autoizendapeneko lexiko berriak garatzea hartzen dute konpromiso gisa.
Maite Aspurua eta Garazi Nabasen ibilbideak oso egokiak dira proiektuaren kalitatea bermatzeko. Maite Aspuruak arte dramatikoko goi mailako ikasketak dantzertin egin zituen eta soziologia eta gizarte eta kultura antropologian lizentziaduna da EHUn. Eta arte eszenikoetan eta gizarte mugimenduetan esperientzia oso zabala du. Eta Garazi Nabasek musikako goi mailako ikasketai akordeoi espezialitatean egin zituen eta musika interpretazioko irakaskuntza artistikoen masterra ere. Estilo ezberdinetako kontzertu ugarietan parte hartu du. Bi sortzaileen banakako ibilbideak oihartzuna izan du baita ere nazioartean, proiektu eta egitasmo anitzetan parte hartuz. Mila esker zuen arretagatik. Adar bakarra eta soinu jolea, hori da beraiek egin diguten promesa. Egingo dutenaren promesa horrenpean, zertxobait gehiago ezagutu nahi ditugu Garazi Nabas eta Maite Aizpurua. Bi sortzaileak, meritu akademikoak entzun ditugu, orain gerturatu gaitezen gehiago beraiengana. Garazi gontzen 6 urte musikenen, eta niretzat Garaziri buruz hitz egitea plazera handi bat da. Garazi dakaz zerbait oso berezia bere lantxoak erakusteko jendiari. Beti lan sakona egiten du, eta hori laguntzen du jendiari ulertzeko zergatik eta zertarako egiten diren gauzak. Garazi da eskusoinu jotzailea eta emakume zoragarri bat, eta horregatik erreferentzia handia da guretzako. Baina bera dauka beste motako gauza bat oso importantea, bere indarra eta bere jarrera. Eta nik uste dut gure gizartean hori oso positiboa dela. Garazi oso perfekzionista, langile oso ona eta buru gogorra handia da. Niretzako plazerra handia izan da berarekin lan egitea musikenen, eta nik uste dut bera nahi duena lortuko dugula. Ziur, ziur. Maite da ausarta, gogorra, eta berean oso goxoa da, oso maitekorra, eta bere idea defenditzen por encima de todo esaten bezala. Gehien miresten detena bere ausardia eta bere gauzetan lan egiteko gaitasun hori. Zeren lana asko egiteu, lan asko egiteu. Esate duzu nun da, itxian, idazten, bere sormenaren argitasun hori. Ni error, ni naiz la primera fan. Beak indako lanetan igual 4 aldiz gu naiz, edo 5 aldiz ikustea, eta bere kideak esate egi, lehenguan etorri zinan, igual da, nik albaldin badet etorriko naiz. Yo soy la primera fan. Artista sortzaile eta pertsona bikainak ingurukoek diotenez. Orain bai eskatuko dizuet Garazi Nabas eta Maite Aizpurua eta baita Eusko Ikaskuntzako presidentea eta Laboral Kutxako presidenteari ere ona gerturatu zaitezten mesedez saria hartzeko. Bai.
Bueno, eguerdi on danoi, gauz pizkat gure habitatetik oso kanpo eta lekuz kanpo, baina, bueno, adar bakarra ere badago horrela, osake, zaiatuko gara pizkat. Bueno, mila esker danoi, eskerrik asko bideoangatik ez gendun espero, gainera irakasleak eta ama eta agertu dira, eta kristonako sorpresa izen da. Nik idatziot, ipuin txikitxo bat, holan hasteko eskertza honekin, eta gero Maitek serioa dana irakurriko dago. Aralar zurik gabeko sumendi izango balitz, eta bere kraterrean barrena jaisteko aukera izango bagenu, barnetik zulotxo bat egin, eta zirrikitu horretatik ingurua, mundua edo Maitek zuloa izenarekin deskribatu duen baiara ikusteko, edo hobesan da, zelatatzeko aukera izango genuke. Eta zulo horretan, kamuflajearen errege edo erregina, edo bere burua nahi bezala definitzen duen, edo indefinizioan bizi den adar bakarra aurkituko genuke. Parentesi bat, balzen ekiten Aralarren adar bakar berezi bat zegoela. Zuloko biztanleek mendeetan zehar entzun dituzten istorio eta pasadizoak kontatzen dituzte, baina noski, zuloa irudizko, ametzesko, alegiazko baiara da, eta bere biztanleak fantasiaskoak, adar bakarra bezala, ala ez. Zuloa gure gizartearen diapositiba negatiboa, unibertso paraleloa, isla lausoa izan liteke, edo bideo digital fidela laukan. Barkai esadazue, gaitik urruntzen ari naiz eta. Banoa, barriro. Adar bakarrak mendiko baso, ulu, harri eta herri, soinu, doinu eta oihartzunen artean bizira hundu. Gu musikariok, idazleok eta aktoreok bezala, baina ezberdintasun batekin. Gu taula gainean, gure buruak erakusteaz, biluzteaz eta zuritzeaz bizi gara. Baina gure unikornioari ikusezina izateak superbotere bat eman dio. Biziraupenarena. Barregarri geratzeko, erridikulua egiteko arriskurik gabe, egungo zerrenda amaigabeari beste atrakzio turistiko merke bat ezoparituz. Horrez gain, gure eraldaketen, komerien, borroken eta krisi existentzialen izkutuko lekuko privilegiatua izan da. Eta Maitek, Aralarko zuloan, bidearen bukaeran, turista gipuzkoar kuskuseroen ikusmen periferikoaren izpietatik urrun, errealitatearen eta fantasiaren arteko muga atzeman ezina bihurtzen den lekuan, behin, adar bakarra ezagutu zuen pertsonaia bitxi zein argi batekin hitz egiteko aukera izan zuen. Adar bakarra gauean ametsetan bizita egitera zetorkion. Garai batean, munduko txokoren batean, baserritarren bat, edo are hobe, umetalde bat, Ama Virginaren beste agerraldi baten lekuko zen bezala. Zepena, orain hori kontatuz gero zoroetxean sartzen zaituztela, magia galdu da lagunok. Berriro urruntzen ari naiz barkatu. Kontua da, Maitek pertsona edo pertsona jau ezagutzeko aukera izan zuela, eta erregulartasunez, loaldiaren REM fasean adar bakarraren bizitak jasotzen zituela. Ez dakizu zenbat kontu, gorabera, kexa, iradokizun dituen adar bakarronek, ai ama. Gainera, bere bozeramaileak edo mediumak, esan digu, mendiko jartzun kuskuseroek berari buruzko pieza performance bat sortuko dugula txibatu diotela. Eta ara non, bere gotorleku utzi, kamuflaje kapa kendu eta bere adar ederra egunez, eguzkipean, edo Euskal Herrian egonda, ez gaitezen engainatu, lainopean, luzitzea erabaki duen. Zuzeneko soinu banda izatea exigitu digu, eta gainera, bere penakide modura duen akordeoia aukeratu du bidelagun. Kantatzea ere gustatuko litzaiokeela, beno ez, kantatu nahi duela, eta errezitatu. Barrokoko musikaren oso fana dela, eta rezitatibo seko eta konpainatuak ere nahi dituela, noski, Eta Sonbergen Pierro Lunerren interpretazio bat YouTubeen ikusi duela, eta Sprextime delako teknika hori probatu nahi duela. Eta klaro, bere hitak 8 bat izan behar duela. Beno, nahikoa lana dugu Maite eta bion artean, urtebete barru estreinaldira basatozte bizirik jarraitzen dugun ikusiko duzue, hala beharko. Agustia, zuen errua delako eta horregatik mila esker danoi. Bueno, eta guainei tokatzen zait, alde serio amateunez, ezta? Bueno, azteko eskerrak eman nahi dizkiogu Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxai, eta baitare epaimaikide guztiei. Gugan konfiantza hau jarri izanagatik, eta proiektu honei bultzada eman izanagatik. Izan ere, sari hau gure sorkuntza martxan jartzeko nahiko klabe izan da. Eta, bueno, katxapero horrei, benetan eskertuta gaude. Baita ere, Itziarlakari ere zorionak eman nahi dizkio, hori bada gaur zurekin taula hau partekatzia, eta hori, zure esperientzia luze horrei eta bikaintasunei, guko indikan ikasteko da gaun guzti horren isla izatea espero dugu.
Adar bakarra eta soinu jolea, antzerkia, literatura, musika eta performantzea nazten ditun proiektua da. Bizitza propioa izatea nahi dugun proiektua da. Eta, hau da, sortzaioi gertatzen eguna, oraindik ez dakigu nondik eramango gaituen. Zein izango den azkenengo emaitza, kontzertu performatiboa deitu diogu, baina izan ziteken opera euskaldun estrainio bat, edota tradiziozko performance apurtzaile bat. Halare etiketak ez zaizkigu hainbeste axola. Fantasia eta errealitatearen artean kokatzen diren pertsonaia hauek gure topikoen esanai eta interpretazio berrietan arakatzeko duten potentziala ikertu nahi dugu. Egun, euskal tradizioaren ikurtza dugun soinu handia edo akordeoia, betiko eta naturaltza jotzen duguna, kanpotik etorritako elementu arrotza izan zen 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran. Ideia honetatik abiatuz, adar bakarra euskal mitologiara ekarri, eta lekuz kanpo dagoenak, arraroa eta arrotza denak zer kontatzen dezakeen interesatzen zaigu. Euskalduntasunaren kontakizun epikoetatik urrun, bazterreko begirada euskor horri deitzen diogu queer izatea. Horregatik diogu, soinu handia musikaren adar bakarra izan zela bere garaian, eta adar bakarra izan daitekela zergaitik ez gaurkotasunari soinua jartzeko gorputza. Denok izan bai gara kanpotar edo sudur luze nonbait eta noizbait. Eta bueno, espero dugu denborarekin adar bakarrak eta soinu jeloak biek garazik esan duen bezala, egitura minimalista duen eta apaindura barrokoz betetako melodia dun zortziko espresionista bat dantzatzea, atope. Edo behintzat utopia horren bila jarraituko dugu. Eta bueno, aprobetxatuta, ez da egunero, garazik esan duen bezala, ez da gure kontestu naturalena eta aprobetxatuta hemen gaudela, nahiko genuke aipatu zerbait sektoreari buruz eta sariei buruz. Sari honek, ideia zora hauek gorpuzteko aitzakia eman digu, aitzakia eta aukera zoragarria. Baina bizitzan gauza guztiek bezala, horrelako opariek bi aurpegi dituzte. Eta txamponanen eza aldea hain ikusgarria edo argitsuari ere erreparatu nahiko genioke gaur. Kulturaren sektorearen larritasun egoera hitz egiteko beharrean sentitzen gara, eta horrelakoetan hori egiten da, ezta? Aprobetxatuko dugu hori ere. Gaurko agertoki hau aprobetxatzen dugu esateko sariagatik oso pozik eta eskertuta egon arren, horrelako sariak ez liratekela izan berko sortzaientzako bizirauteko helduleku nagusia. Sariak existitzekotan, izatekotan, baldintza duinetan egindako lan baten errekonozimendua izan beharko lirateke. Gehigarri bat, ez ezinbesteko bat. Zoritxarrez, gaur egungo instituzioen jarduna oso urrun dago desiragarria edo justua uste dugun horretatik. Sortzaileok gure artean lehian aritu behar izaten dugu ia nork irabazten duen uneko saria edo momentuko beka. Artea eta kulturgintza ez ditugu ez lehia, ez borroka, ez enpresa gisa ikusten. Ez gara beste batzuk baino hobeak, oraingoan saria guri egokitu zaigulako, eta beraz uste dugu guztion ardura eta gutako bakoitzaren ardura dela ekosistema kultural solidario justu eta anitzago baten alde lan egitea. Horretarako, premiazkoa da kulturaren esplotazio komertzialean, lehian eta enpresen irabazietan beharrean, jendearen eta komunitatearen bizitzaren hobekuntzari erreparatzen dioten proiektuak babestuko dituzten politika publikoak bultzatzea. Baliabide publikoen banaketa justuago bat egitea eta bazterreko perspektiba eta kolektiboak lehenesten dituzten proiektuak babestea. Bazter asko daude, baina euskarazko sorkuntza lanen kasuan, bazter bat, urgentea da instituzioek ardura hartzea. Luze joko luke argudioen zerrendak, eta ez gara edatuko honekin, baina pixkat partekatu nahiko nuke ilusio guztionen artean egunerokotasunaren parte daen zerbait zuekin. Momentu honetan, ilusioz bezain kezkatuta gaude. Ilusioz beteta bezain kezkatuta. Zergaitik, proiektuari begira jartzean, ipuinak, galdera sortzaileak, hori dana sormen ideiekin batera arrapalan datozkigulako honako galderak. Nola abiatuko dugu proiektua finantziazioaren erdia baino gutxiago izan da? Nola lortu guztiok soldatatxo txiki bat izateko diru nahikoa, hau da, lana doainik ez egitea. Zer egin, esan mugitu behar dut ikusgarriagoa izateko, zertarako prest nago.
Lortuko aldut ordaindutako emanaldirik euskarazko lan eszeniko batekin. Eta bar, eta bar, eta bar. Zerrenda genitzakeen galderak eta galderak, baina, bueno, baitz gazi gozo hauen ondoren, berri on batekin gatoz, bi berri honekin gatoz, bat, saria irabazi dugula eta proiektua martxan jarriko dugula, eta bestalde egoteko lasai kezkak alde batera, gure ilusio, emozio eta indar guztiak ere proiektu eder honetan jarrita ditugula. Sari honi esker, adar bakarra eta soinu jolaren eskutik ez ezagunean murgiltzeko aukera paregabea sortu zaigula jakin badakigu, esperimentaziotik publikoarengana hurbiltzeko sormen lan bat egitekoa, eta hori ez da oso ohikoa izaten. Eta zorionekoak eta privilegiatuak sentitzen gera horregatik, eta amaitzeko, jarri nahiko genuke elkarlan hau balioan, segure beste bide lagun batzuk izateko privilegioa izango dugu, eta hori, hau bai, elkarlan hau, martxan jartzeko aukera, hau bai dela oparia handia. Eskerrik asko eta itzaldelaka zorionak berriz ere. Zorionak zuei, Garazi Navas eta Maite Aizpurua galderak egitea ezinbestekoa da, erantzunak lortu ahal izateko, eta ilusioa, indarra eta sortzaileon barru-barrutik ateratzen den grina hori ere ezinbestekoa euskal kulturarentzat, inongo zalantzarik gabe. Vamos a continuar con el siguiente premio. El siguiente premio es el Premio Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa de Humanidades, Cultura, Artes y Ciencias Sociales 2024 al mejor currículum. Para ello quiero invitar al escenario, en representación del jurado compuesto por representantes de las 7 universidades del ámbito geográfico de actuación de Eusko Ikaskuntza, la representante de Musikene, Centro Superior de Música del País Vasco, y los representantes de Eusko Ikaskuntza y Laboral Kutxa, a Jon Altuna, vicerrector académico de Mondragón Unibertsitatea. Zeurea da hitza. Eguardion, lehendakari jauna, Euskal Legebiltzarreko lehendakaria, Bizkaiko Batzar Nagusietako lehendakaria, Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxako lehendakariak, herri agintariak, errektoreak, lagunok, eguardion. Arrasaten, 2024ko maiatzaren 15ean, ondorengo epaimaia bildurik, Eusko Ikaskuntzaren izenean Ana Urkiza, lehendakaria, Laboral Kutxako lehendakariaren izenean Maria Jesus Etxaniz, komunikazio ardura zuzendaria, Euskal Herriko Unibertsitatearen errektorearen izenean Junkal Gutierrez, Euskera, Kultura eta Nazioartekotzearen arloko errektore ordea, Deustoko Unibertsitateko errektorearen izenean Xabier Riezu, Donostiako kampuseko errektore ordea, Nafarroko Unibertsitateko errektorearen izenean Gabriel Insausti, Filosofia eta Letren fakultatetako irakaslea, Nafarroko Unibertsitate Publikoko errektorearen izenean Roldan Jimeno, idazkari nagusia, Mondragon Unibertsitateko errektorearen izenean Jon Altuna, errektore orde akademikoa, UNED-eko errektorearen izenean Iñaki Esparza, UNED Bergarako ikastetxe elkartuko zuzendaria, Paueko eta Aturri herrialdeetako unibertsitatearen errektorearen izenean Urtzi Etxeberria, CNRS Ikerreko zuzendaria, eta Musikene, Euskal Herriko Goi-mailako musika ikastegiaren izenean Miren Inarga, zuzendari nagusi eta akademikoa. Epaimaiko guztiek, hautagaiei buruzko balorazioa eginik eta kurrikulumen goi-maila azpimarratu ondoren, guztiek onarturiko prozedura arauak jarraituz, erabaki dute 2024ko Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxaren humanitateak, kultura, arteak eta gizarte zientzien sariaren irabazlea Itziar Laka Mugarza izango dela. Itziar Laka Mugarza, hizkuntzalariak, euskeraren eta elebitasunaren gainean egin duen ikerketaren bitartez, euskeraren eta Euskal Herriko garapen zientifiko eta kulturalaren inguruan ekarpen nabarmena egin du. Itziar Lakak bere ibilbidean eskola sortu du. Bere ibilbidean profesional askori bidea zabaldu die. Berak hasitako bideari jarraipena ematen ari direnak eta ematen jarraituko dutenak. Itziar Laka eredu handia izan da gazteen artean ere.
euskera goreneko maila zientifikoan eta punta-puntako ikerketarekin lantzen. Metodologia berriak baliatuz, eta gaur egun berebiziko garrantzia duten arloak jorratuz. Hortaz, eredu argia da nazioartean, gure mugetatik haratago lantalde handiak zuzendu dituelarik. Gainera, urteak daramatza disiplinartekotasuna lantzen, hizkuntzalaritza, psikologia eta neurologia uztartuz. Lurraldetasunari eta bertakotasunari begira ere, inguruko ikerlariekin eta beste lurraldeetan lan eskerga egin du, bere lanaren zabalkundea bultzatuz. Nabarmentzekoa da, halaber, egin duen ibilbidea. Hizkuntzalaritza teorikotik abiatuta, gauza berriak egitera mundu mailan berritzaileak izan direnak. Elebitasunaren inguruan egon diren mito asko evidentzia zientifikoz bertan behera utzi ditu. Euskarari ez ezik, hizkuntsalaritzari ekarpen nabaria eginez. Zorionak eta eskerrik asko. Mila esker, Altuna jauna, eta orain Laboral Kutxako presidentea den Adolfo Plaza jaunari hitza luzatu nahi diot eta gonbidatu eskenatoki honetara hitza har dezan. Eguerdion guztioi, Imanol Pradales, lehendakariari, Ana Ollo, Nafarroako gobernuko bigarren lehendakari ordea, gainontzeko agintari, erakunde eta komunikabideetako ordezkariei, zarituen lagun eta senitartekoei, eta gurekin zaudeten gainontzeko lagunei. Mila esker guztiei gurekin gaur bat egiteagatik. Gaur egun oso berezia da niretzat. Izan ere, lehen aldiz hartuko dut hitza sari banaketa ekitaldi honetan. Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa sarien 30. urteurrenean, Eusko Ikaskuntzan 100 urtetik gora beteko ditu, eta gure erakundeak 75. Urteak dira, bi erakundetako ordezkariak, humanitateak, kultura, arteak eta gizarte zientziak lantzearen garrantziaz jabedun, disiplina horien inguruko pertsonen lana ikusarazi eta egindako ahalegina aitortzen hasi zirela. 2019an, beste urrats bat eman zen gazte saria sortuz. Disiplina horiek jorratzen, ikertzen, aztertzen eta bizitzen diharduten gazten ibilbidean, lehen urrats hauen garrantzia hartuta, sariak beste mugarri nagusi bat ipini zuen. Laboral Kutxako ordezkari gisa, sari hauekiko dugun konpromisua berretsi nahi nuke. Eta 30 urte hauetan zuzenean edo zeharka, lanean arduraz jardun diren pertsona eta erakundeen ekarpena, balioan ipini ere. Bereziki, azpimarratzekoak dira Euskal Unibertsitateen, Eusko Jaurlaritzaren eta Nafarroako gobernuaren inplikazioa besteak beste. Eskerrik asko ibilbide guztian bidelagun izateagatik. Eta nola ez, gure eskerrik onena baita ere, sari hauetan edizioz edizio sarituak izan direnei. Edo saridunak ez izan arren, etengabe lanean eta ikerketan jardun dutenei, gure komunitatearen ongizateari berekarpen baliotxoa egiteagatik. Zalantzarik gabe, lehen aipatutakoaren adibide argiak dira gaur sarituko ditugun Itziar Laka, Maite Aizpurua eta Grazi Navas. Zorionak bihotz-bihotze zirurei. Itziar Laka, hizkuntsalariaren ibilbide akademikoa beratsak, arrasta handia utzi du, munduko mailako ikerlari profesionalentzat eta euskal gazteentzat erreferente handi bihurtu delarik. Gure hizkuntzaren etorkizuneko erronkei aurre egin ahal izateko, berebizikoak diren ikerketa bide berriak landu ditu. Psikohizkuntzalaritza eta neurohizkuntzalaritza euskarara aplikatuz. Hori gutxi balitz, gure herrirako garrantzi estrategikoa duen elebitasunaren inguruko ikerketan adituek aintzaritzat jotzen dutelaka. Epaimaikideek ongi azpimarratu dituzte 2024. Edizioko kurrikulum nabarmenaren saridunaren merezimenduak. Euskal Herriko mugetatik kanpo ere zabaldu ditu ikerketarako ateak, mundu mailako erreferenteekin elkarlanean, haiengandik ikasten eta aldi berean haiei irakasten. Etxean, tokiko erakunde nagusienetako kide ere bada, eta bere jakintza zabaldu eta gizarteratzeko grina du. Bere legatuak duen garrantziaz jakitun, gazten inguruan lan egiteko bokazioa ere etengabe azaldu du.
Horrez gain, pertsona irekia, ekintzailea, kolaboratzailea eta gure hizkuntzaren etorkizunarekin guztiz konprometitua da Itziarlaka. Eskerrik asko egindako ekarpenagatik eta etorkizunean ere egingo duzunagatik. Garazi Navas eta Maite Aizpurua. Zuen adar bakarra eta soinu jule egitasmoak erakarritu berriz gazte sariaren epaimaikideak. Herri tradizioa eta mugimendu garaikideak uztartzen dituen proiektu klasiko eta daigarri honen garapenean, beste bi gaztekintzaile ausart topatu ditugu. Maite, oso deigarriak egiten zaizkit bi saridun hauen alderdi akademiko eta ibilbide aberatsak haien gaztetasunean. Epaimaiaren aktatik jaso dut ondokoa. Maite Aizpurua. Arte dramatikoko goi-mailako ikasketak dantzertin egin ditu. Soziologia eta gizarte eta kultura antropologian lizentziaduna da Euskal Herriko Unibertsitatean. Arte eszenikoetan eta gizarte mugimenduetan esperientzia oso zabala du. Proiektu anitzetan parte hartuz. Hala nola, Horman Poster eta Metro Kuadroka kolektibo antzerki konpainietan. Egun, EASE, Euskal Herriko Antzerkizale Elkartearen koordinatzaile gisa dabil. Eta Garazi Navas musikenen Euskal Herriko goi-mailako musika ikastegian, musikako goi-mailako ikasketak akordeoi espezialitatean, eta musika interpretazioko irakaskuntza artistikoen masterra lortu ditu. Estilo ezberdinetako kontzertu ugarietan parte hartu du. Egun, akordeoi irakasle, koru zuzendari eta irrati esatari lanetan dihardu. Eta akordeoi kontzertuetan bai bakarlari eta baita orkestretan ere aritzen da. Eredugarriak iruditzen zaizkit zuen jakin-min eta ibilbide profesionalak. Eta oso aberatsa adar bakarra eta soinu jolea proiektuarekin ezagutza uztartuz elkarlanerako daukazuen borondatea. Garazi eta Maite, asko egin duzue, baina bide oparoa daukazue aurretik. Espero dugu aitortza hau zuen ibilbidean lagungarri izatea. Animo eta zorionak Laboral Kutxa osatzen dugun guztion izenean. Eskerrik asko guztioi zuen arretagatik. Mila esker zuri Plaza jauna, eta orain sari hauen entitate sustatzaileak diren bi entitateen hitzekin amaitzeko Eusko Ikaskuntzako presidentea den Ana Urkiza Andrea gonbidatu nahi dut. Zeurea da, hitza. Eusko Jaurlaritzako lehendakari jauna, Nafarroako Gobernuko bigarren lehendakariorde Andrea, Legebiltzarreko lehendakari Andrea, Laboral Kutxako lehendakari jauna, Unibertsitateetako errektore eta ordezkari jaun Andreak, Itziarlaka, Maite Aizpurua, Garazi Navas Andreak, sanitartekoak, lagunak, eskerrik asko guztioi gaur hemen gurekin izateagatik. Hitzak gurekin sortzen direla esan ohi du Itziarlakak. Izan ere, hizkuntzadun izakiak gara. Hitzaren bidez esnatzen gara geure buruaren kontzientzietara eta ezagutzen dugu gure burua. Hizkuntzan oinarritzen da gizaki bakoitzaren mundua bera. Hitzak ahalbidetzen du komunikazioa eta mundu partekatu bat eraikitzea. Gure identitatearen oinarria da hitza, pertsona eta komunitate gisa. Itziarri entzun diogu baita ere esaten, uste ohi denaren kontra, hizkuntzari buruz ez dakigula ia ezer. Oraindik ere, misterioz betetako ahalmena omen. Misterio horretan arakatu nahi izan da sartu zen Itziarlaka duela 4 hamarkada luzez ikertzen, eta bikain sakondu ditu ahoz komunikatzeko giza ahalmenaren baitan dauden mekanismoak oro. Bere lanari esker, euskara munduko komunitate zientifikoaren eztabaidagai izatea lortu du, eta aldi berean, ezagutza esparru horretan punta-puntakoak diren gaiak eta ikerketa lerroak ireki eta gurera ekartzen. Doctorada en el Instituto de Tecnología de Massachusetts, desde finales del pasado siglo desarrolla su labor docente e investigadora en la Universidad del País Vasco.
en cuyo seno impulsó en el 2010 la creación del Laboratorio de Investigación Gogo Elebiduna, orientado a la comprensión de la naturaleza del procesamiento del lenguaje. Las prácticas interdisciplinarias es una de las fortalezas de los equipos formados por Itziar Laka, quien ha hecho de ese prestigioso laboratorio un semillero de jóvenes especialistas en lingüística experimental, psicolingüística y neurocognición. Bide berriak urratzea badakizuzuk ondotxo Itziar, ez dela erraza. Orain arte egindako lana beste modu batean ekiteari ere, ez da erraza. Kanpoan egindako lana etxera ekartzea ere, ez da erraza. Berria den ideia baten inguruan lantalde bat osatu, horiek zureganatu, konbentzitu eta mantentzea hori ere ez da erraza. Eta lan eskergaitz baten emaitzak norbereak direla aitortzea ere ez da erraza. 5 esaldi xume hauekin laburbildu nahi izan dut, bai Itziarrek bere bide horretan egin behar izan duen lana edo eta egin behar izan dituen jauzi guztiak, eta baita ere bere izaera humila. Sariaren berri emateko deitu nioznean telefonoz, berak pentsatu zuen lan berri bat egiteko edo eskatzeko izango zala, eta orduan lan azizketan hasi zitzaidan, iaia ez zidan uzten hitz egiten ere. Eta halako batean lasaitu zanean, esan nionean, saria berari egokitu zitzaiola, etzun entzun, eta hasi zitzaidan lantaldeaz eta lantaldeak lortu dituen emaitzei zizketan. Halaxe gertatu zen gure telefono bidezko harremanura. Beraz gaur, utziko didazu gaur bederen Itziar, saritua zu zarela esaten eta saria modu singularrean zuk jasoko duzula azpimarratzen. Esandako guztiagatik aurretik eta hemen, 30. edizio honetan Itziar Laka Mugartza katedradunari, hizkuntzalariari eta gogo elebidunaren ikerguneko nazioarteko erreferenteari emango zaio Eusko Ikaskuntza Laboralkutxaren humanitateak, kulturak, arteak eta gizarte zientzien saria. Zorionak Itziar. Y junto a Itziar, hoy también felicitamos a Maite Aizpurua y a Garazi Navas, autoras del proyecto ganador de Eusko Ikaskuntza Laboralkutxa Sari Gaztea, Adar Bakarra eta Soinu Jolea. Es una propuesta poético-musical sobre mitología y cultura vasca desde una perspectiva queer, feminista y contemporánea. Maitek eta Garazik, beraiek ezin baino hobeto azaldu dute, gure kultura eta tradizioa oinarri hartuta, disiplinen arteko irakurketa berriak proposatu nahi dizkigute. Musika, literatura eta antzerkiaren arteko uztardurak eragin ditzaketen interpretazioak lengoaia berri batera ekarri. Proiektu hau guztiz bat dator, humanitateen, kulturaren, arteen eta gizarte zientzien arloetan gazteek sorkuntza edo ikerketa lanak egitea bultzatzen duen Gaztea Saria espirituarekin. Honekin bada, zorionak Itziar, zorionak Maite eta zorionak Garazi. Eskerraunitz, Ana Urkiza anderea. Bere hitzen bitartez, sariaren, kurrikulunaren, atzean dagoen pertsona irudikatzen hasi gara. Izan ere, profesional handi guztien atzean pertsonak daude, eta Itziar Laka pertsonaren gana ere hurbiltzen saiatu gara. Aurrera. Bilbon jaioa, 5 anai-arreben artean 3. Lehen urteak Ondarrun egin zituen Itziarrek. Kultura eta irakurzaletasuna bizi-biziak ziren sendian.
gure sendian asko irakurtzen genuen, Gure artean askoretan goratzen dugu, ez dakit liburuak, saga batzu zirenean, ez? Lehenengo liburua, bigarrena, eta bat azten zen lehenengoa irakurtzen. Eta orduan batak azten zen lehenengo liburua, beste zegoen zain bigarren hartzeko, bigarrena, hirugarrena, nuntzen zabiz, eta gure etxean asko irakurri dugu. Algortako ikastolako lehen belaunaldietako ikaslea. Euskaltzaindiak ateratako tituluak lortzen hasi zen berehala. Lehenengo D titulua eta ondoren B titulua. Uste astero, zapatu goizetan, oso goiz, Bergara arte joaten zen, horrek kursoak egitera, eta gure askotan geratzen ginen pentsatzen baina. Nondik zoiaz, bakizu, 16-17 urtekin, Osea, kou amaitu gabe orduan, eta bera jota zen Bergarara titulu hori ateratzeko, eta nik uste nahiko gogorra zela. Hizkuntzarekiko zaletasuna gaztetatik izan zuen Itziarrek, baina oso argi du hizkuntzarekiko grina noiz sortu zitzaion. Berak izan zuen ikasle bat ikastolan, etorri zen alako, uste dut, oso gramatika oso ospetsu batekin liburua, eta erakatzi zuen hori gramatika generatiboa dero izena, eta berak beti izaten du, beraretzako izan zelako, alako topatzea, horren mekanismo hori, hizkuntzaren mekanismo hori, ez da bakarrik euskaren aldeko, baizik eta hizkuntza, zer den hizkuntza, eta nola lantzen dugu, eta gure buruan, eta gaur eguan egiten duena, buru barruan nola antolatzen den eta nola egiten den hizkuntza bat, ez? Ordudanik argi izan zuen Itziarrek zein zen bere bidea. Gramatika sortzailea, hizkuntzaren egitura eta printzipio sakonak, eta psikoneurolinguistika ikertzea, eta horretan murgildu zen buru belarri. Itziar oso pertsona jakintsua da, asko daki, asko irakurri du, eta jakinturia horrek ematen dio sekulako indarra bai transmititzeko garaian, eta baita ere segurtasuna transmititzen du ere badakielako zertaz ari den, baina edozein gai buruz hitz egiten duenean, ez bakarrikan hizkuntzalaritzari buruz. Etortzen denean, segituan jartzen gaitu denak dantzan, ez? Eta berari esker ikasten ditugu, sekula pentsatuko ez genituzken detaileetan arreta jartzen, edo detailetaz haratago joan ez ere, askotan, eramaten gaituna da, basoaren kanpoaldera, eta eratuzten digu basoak goitik ikusten. Gu behar bada adartartean egoten gara galduta, eta esaten digu berak, baina hau dana zertarako da, erakutsi niri zein den argazkia. Eta orduan, igo behar dugu denok kanporatera behar dugu mendiraino, eta goitik bera basoa ikusi, eta horretan oso abila da bera. Emakumea argia eta argitasuna ematen dakiena. Ongi ezagutzen dutenek, emakume indartsu, jakintsu eta gardena bezala deskribatzen dute. Pasioa mugitzen du. Pasioa da nik uste dut Itziarren benetan hori indarra, bere bizitzako indarran atzen daramana, ez? Itziarrek pasiorik ez badu zeo zertaz, ez du aurrera eramango. Itziarri esker lortu duguna da denok hizkuntzak maitatzea oro har, hizkuntzak aztertzen ikastea oro har, eta elkarlanean gauza hobeak lortu ditzakegula bakarka, baino horretatik sekulako bizitzako lekzioak ematen dizkigu askotan ere. Itziar Laka Anderea, Eusko Ikaskuntza, Laboral, Kutxa Humanitateak, Artea, Kultura eta Gizarte Zientzien sariduna. Momentu hau zurea da, Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxako presidenteak deitu nahi ditut ona lehen bizi. Zuri harrera egin ditzaizuten, eszenatoki honetan saria jasotzeko. Zertxo bai pixatzen du, eta agian hemen utziko dugu, nahi baduzu Itziar hitz batzuk esan, zeurea da momentua orain. Ez beldurtu erlojua hartu dut ez luzatzeko. Beno,
Pixka bat abailduta nago momentu honetan entzun ditudan hitzengatik eta bideo honek ja izan da azkeneko zera. Baina, bueno, unkituta eta emozioz abailduta egonda ere, esan zidaten 5 minutuz hitz egiteko. Eta 5 minutuz hitz egingo dudanez, 5 hitz erabiliko ditut. Lehenengoa, ohorea, bigarrena, eskerra, hirugarrena, euskera, laugarrena, ikerketa eta 5. unibertsitatea. Eta bakoitzari buruz gauza laburren bat esango dut. Lehenengo, ohorea. Ohore ikaragarria da benetan sari hau jasotzea eta gaur hemen zuekin egotea. Ohore hori gainera handiagoa egiten da sari hau norekin partekatzen dudan ikusten dudanean, ez bakarrik Navas eta Izpurua, eta holako gazteak eta sortzaileak behar ditugulako, eta asko ohore handia da niretzako zuekin partekatzea sari hau, zuen proiektua eta zuen goraberak ikusita, baina baita ere iraganean sari hau jaso duten beste hainbat eta hainbatekin. Eta izan ere, badakizue sarietan gertatzen da, jasotzen dutenek behar bada merezi dute, baina beti egongo dira saria merezi duten hainbat eta hainbat pertsona jasoko ez dutenak. Beraz, zentzu horretan nire lehenengo pentsamentua ohoreari buruz da, hau ohore handi bat da niretzat. Bigarren hitza esan dut eskerrak, eta lehenengoa ipini nahi nuen, baina bigarrena ipini dut luzeagoa izango dalako. Honelako sari bat jasotzen denean sentitzen dena da emozioa. Nik ez nekien zer sentitzen den sari bat, holako saritxo bat jasotzean, baina esan behar dut, ez nuen espero, sentitzen duzuna da emozio bat inguruan jendeak maite zaituela sentitzen duzu. Azkenean bizitzan nire nebak itzein duenak esan du pasioak mugitzen nuela, ni emozioek mugitzen haute, gu guztiok mugitzen gaituzten bezala. Horretan ez nahi salbuespen bat. Eta eskerrak emango ditut pixka bat historikoki, ez naiz gehiegi luzatuko. Lehenengo, nire guraso eta nebarrebei, zuerte itzela izan nuen, kultura eta liburuak eta zientzia asko baloratzen zuen familia batean jaio nintzelako. Eta nebarrebak, hor begira nago, iluntasuna baino ez dut ikusten, baina bakit hor zaudetela, liburuak partekatzen genituen etengabe, guretzean liburuak eta diskoak eta horretarako beti zegoen. Eta nolabait, aire horri arnasten hasi ginen inork ez zuen esaten, nabarmena zen liburuak eta ezagutza importantea zela. Beraz, nire familiari eskerrak. Aurrerago, eskertu nahi nintitut baita ere nire txikitazko ikastolako andereñoak. Ni ikastola klandestino bateko ikaslea izandakoa naiz, etxetik urten zure aulkitxoa eta zure liburutxoa lagun baten etxera hori zelako zure ikastola, eta 15 etxe saldatzen ginen. Eta beti gogoratuko ditut, bizitza guztian zehar gogoratu izan ditut, orduan izan genituen andereñoak, emakume gazte hoiek, apalak, aitorpen gitxi jaso dutenak, baina arrisku handiak hartzen zituztenak, gure hizkuntzak aurrera egin zezan, guri irakasten da. Ikusten duzuen ez zuten hain txarto egin. Ikastola klandestino horretatik atera ginen gero ganoraz gure lanbideak egiten ditugun pertsonak. Bereziki, bere pista galdu dudalako, Maria Antonia andereñoari, nire eskerrak eman nahi nizkioke, hainbat eta hainbat gauzengatik, hemen ez dago denpora denak aipatzeko. Aurrera eginda ikastolan izan nituen ikasle bikainak eta aipatu nahi duen bat neba gogoratzen da, entzun dit badasa dizua kontatzen, Patxi Goenaga zen, Patxi Goenagak idatzi zuen gramatika bideetan liburua, eta gramatika bideetan zen, phrase structure grammar deitzen den, gramatika mota baten eredua euskarari ezartzeko saio bat. Eta guri, niri ikastolan irakasle batek hori irakasten zidan, hori irakasten zigun euskara asignaturan. Eta hori zen niri buruan eztanda egin zidan kontu hori, ez? Baina nola, hizkuntzak erregelak dauzka eta funtzionatzen du. Eta euskararen erregelak asmaditzakegu. Eta orduan, hor niretzako importantea den gauza bat gertatu zen aurrera gora aipatuko duena, eta da egiten ikasi nuela. Eta hori da ikasteko, nire ustez egiazki ikasteko modu bakarra da egiten ikastea. Eta hor, egiteko gauzak zeuden, etzen produktu bat egina zegoena, zuk egin behar zenuen. Eta horrek sortu zuen nire hizkuntzalaritza sortzailearekiko zaletasuna.
Aurrerago beste irakasle batzuk etorri ziren, Sarasola, Mitxelena eta Salaburu, aipatu nahi dut bereziki, Pello Salaburu, zebera izan zen egiazki ni doktoretza MIT-ra, MIT-era heltzeko zubilana egin zuena. Beraz, eskerrik asko bereziki hoiei denei. Behin, Bostonera heldu nintzenean, MIT-era heldu nintzenean, hor berriro ere niri buruak eztanda egin dit askotan, da uste dut osasuntsua dela buruak eztanda egitea. Eta Bostonera heldu nintzenean buruak eztanda egin zidan berriz ere. Gauza berri asko zeuden, berriz ere atentzioa deitzen zidan, nola irakasleek tratatzen gintuzten euren intelektual berdinak bagina bezala, kideak bezala tratatzen gintuzten, eta hori ere oso importantea dela iruditzen zait. Erakustea, nolabait esaten zizutena zen, guk egiten dugun hau zuk zeuk ere egin dezakezu. Ez da guk egiten duguna zuk irentzi behar duzu eta gero kontatu. Orduan hor, MIT-n jente aparta bazegoen, nahi beste, baino bi izen azpimarratu nahi nituzke, bat Ken Hale, askotan agertzen ez dena, baino nire tesi zuzendaria izan zena, Euskal Herrira irakastera etorri zena, eta pixka bat MIT-rekin genuen zubia eraikitzen amaitu zuena, eta bigarrena noski ezagunagoa den Noam Chomsky ere aipatu nahi nuke. Denboran aurrera eginda, Euskal Herrira bueltatzen naiz, Ameriketan beste pertsona importante bat egon zen Tom Weber, horrekin hasi nintzen ni, MIT-n tesi amaituta, MIT-ko lan guztia teorikoa zen, baina nire jakin mina, nire nebak esan duen bezala, beti zen zer hizkuntza hemen, nire zait interesatzen paperean, nahi dut benetako hizkuntza, bizirik dagoen hizkuntza ikertu nahi dut. Eta orduan, Rochester University of Rochestera joan nintzen da han, ezagutu nuen Tom Weber, psikolinguistikaren sortzailea, Chomskyren ikaslea izan dakoa, baina gero bere bidea urratu zuena, eta arekin hasi nintzen ni lan esperimentala egiten azkenik. Eta Euskal Herrira bueltatu nintzenean, inork ez zuen hau egiten, eta horregatik saiatu nintzen taldetxo bat sortzen. Eta nire azken eskerritzak, nire taldeko jente guztiarentzako dira, eurek badakite, nik ez dut hemen esan behar, eurek ondo dakite, zenbat estimatzen ditudan, ze importanteak diren eta izan diren, eta izango diren, espero, nire bizitzan, ze hor dana pixka bat batera doa, ez? Guk lan egiten dugu jakin minak bultzatuta, eta jakin minak bultzatuta lan egiten duzunean hor badago postasun bat, inok, ken ezin diezazukena, naiz eta ikerketa lan gogorra izan eta batzutan eskerga. Baina nire azken eskerritzak beraz nire ikertaldearentzako. Hitz labur batzuk Euskara hizkuntza ikerketa eta unibertsitateari buruz. Euskara nazioartean beti ikertu izan da oso hizkuntza xelebre bitxia zelako. Gaur egun Euskara ikertzen da munduan hizkuntza bat delako, eta ezaugarri batzu dauzka gauza batzuetarako interesgarriak direnak. Guk nazioarteko taldeekin ikertzen dugu Euskararen gainean, eta esan behar dut ni ikasle nintzenetik ona, ni oso baikorra izango naiz, baikor sentitzen naizelako, uste dut Euskarari buruz dakiguna asko hazi dela eta alor askotan ari garela Euskara jorratzen. Ez bakarrik deskribapenaren aldetik edo alde teorikoetatik. Beraz, uste dut Euskarak inporta behar digula, ze Euskara bai da gauza bat gurean bakarri dagoena, eta iruditzen zait horregatik ikerketak bereziki zaindu behar duela Euskara. Baina interesatzen zait esatea baita ere, orain hain, uste dut gehiagik kezkatzen garela Euskararekin, kezkatzea ondo dago, baina batzuetan kezkak egiten duena da lanerako indarrak entzen dizu. Eta zentzu horretan kezka ez da inona. Euskarak gaur egun bizi duen egoeran ikuste dut pasadan mendeko inork elukeela sinistuko. Hori horrela dela uste dut. Eta uste dut Euskarari buruz gehiago eta gehiago jakiteak lagunduko digula gure hizkuntza osasuntsu gordetzera. Adibide txiki bat emango dizuet. Ikerketak erakusten digu hizkuntzaren munduan ezagutza eta erabilera gauza bera direla. Ez ezagutza eukitzeko erabilera egin behar dela ez. Ezagutza eta erabilera gauza bera dira. Horrela esaten ari naiz. Luze emango luke hau azaltzea, baina guk askotan daukagun bere hizkuntza hori ezagutza maila eta erabilerarena gauza bera da. Eta horrekin konturatzen garenean uste dut garatuko ditugula
oraindik eraginkorragoak diran hizkuntza politikak eta ekimenak. Hizkuntzaren ikerketak gure herrian, hizkuntza eta elebitasunaren ikerketak nire uste apalean, gure herrian guztiz estrategikoa izan behar luke. Beste ardatz batzuk estrategikoak izan behar duten bezala. Guri interesatzen zaigu egotea munduko abanguardian hizkuntzari buruzko ezagutzan, elebitasunari buruzko ezagutzan. Zergatik, oinarriko ikerketa egiten duenak badaki, oinarriko ikerketan sortzen den ezagutza, batzutan izaten da bilatzen ez duzun zerbait, eta hortik sortzen dira gero politika eraldakorrak egiteko behar ditugun evidentziak. Eta luzatu nahi ez dudanez, eta uste du luzatzen ari naizela, azken hitza eman nahi nioke unibertsitateari. Unibertsitateakoa naiz, nik beti lan egin izan dut unibertsitateetan, eta uste dut lekuz zoragarriak direla unibertsitateak, eta gizarte moderno demokratiko batek unibertsitatea oso ondo zaindu behar duela. Zergatik? Unibertsitatearen misioa ez da bakarrik irakastea, ezagutza transmititzea. Unibertsitatearen misioa bikoitza da. Ezagutza sortzea eta zabaltzea da unibertsitatearen misioa. Eta bi horiek ere lotuta doaz. Ze lehen esan dizuedan bezala, nire ustez behintzat nire esperientzian, jakin mina duen pertsona gazte baten lanerako gogoa pizteko modua da, pertsona hori lanean ipintzea. Hau da, irakaslearen jarrera, eta nik horrela irakasten dut, errezo zail den, eta abisatzen diet ikasleei, nire kideak zarete, ez dago zuek asmatu dezakezuen ikestakidan zerbait, eta izan ere irakasle zarenean zoragarria eta pozgarria den gauza bat da, nola ikusten duzun zure ikasleek badakitela zu baino askoz gehiago adituak diren gai horietan, eta beraz zuk ere ikasten duzula haiengandik. Beraz, unibertsitatea iruditzen zait zaindu behar dugula, eukiditzakegu beste gauza batzuk ikerketa bultzatzeko, baina unibertsitatik esan beharko luke gakoa gizarte moderno batean. Ze unibertsitateak egin dezake ezagutza eguneratze, ezagutza sortze eta ezagutza zabaltzeko bide hori gehien bat irakaskuntzaren bitartez egiten duena. Eta besterik gabe, berriro esango dut, hau ohore ikaragarria dela, eskerrak ematen dizkizuet eta abailduta sentitzena emozioak. Eskerrik asko. Mila esker, Itziar izan hemen fokoak ditugu eta ikusi ere iaia ez da egiten, eta ez zaigu ezer gertatu. Eta aurrera jarraituko dugu orain, hitza luzatu nahi diot Nafarroako gobernuaren herritarrekiko harremanetarako kontseilaria den Ana Oio Andereari. Oio Anderea, nahi duzunean. Eguerdion guztiei, lehendakari jauna, errektoreak, Eusko Ikaskuntzako eta Laboralkuntzako presidenteak, Jaun Andreok eta berezian Itziar Laka, Maite Aizpurua eta Garazi Nabas. Eguerdion, Nafarroko gobernuko lehendakari ordeen naizen aldetik, atsegin handia ematen dit ekitaldi honetan parte hartzeak, eta horrela humanitateek, zientzek eta ikerketak munduko eta gure herriko egungo gizartean duten garrantzia azpimarratu ahal izateak, Eusko Ikaskuntzak eta Laboralkuntzak aurtengo edizioan emandako sarietan ondo islatzen den bezala. Nafarroak hasieratik parte hartu du Eusko Ikaskuntzan. Horrela, 1918 geroztik foru erakundek bultzada eman diote euskal kultura eta kultura unibertsala sustatu eta mantentzen dituen erakunde honi. Horregatik, Nafarroko gobernutik postu egiten gaitu, bere jarduera gero eta zabalagoak aurrera jarraitzen duela ikusteak, une bakoitzeko egoerara egokituz eta eskantzen zaizkigun jakintza eremu guztietara zabalduz, teknologia berriek eskaintzen dizkiguten metodo eta sistemei esker, eta hainbait profesionalek gizarte hobea lortzeko egiten duten ahaleginari esker.
En la base de la cultura y de la historia misma de la humanidad se encuentran las lenguas, ese patrimonio esencial de cada pueblo. Muchas han sido y muy diferentes las lenguas, muchas han desaparecido privándonos de un tesoro cultural y social y algunas han logrado permanecer hasta nuestros días, haciendo posible que disfrutemos de su riqueza expresiva, descriptiva y comunicativa. La lengua hace posible no solo que nos comprendamos, sino que asimilemos las experiencias de otras personas y podamos transmitir las nuestras propias a otros semejantes de nuestro entorno o a círculos más amplios. Eta hizkuntzak zientifikoki aztertzen dituen esparruan, hizkuntzalaritzan beste bere esperientzia zorrotzagatik eta ikertzaile lan etengabeagatik nabarmentzen da Itziar Laka Getxotarra. Izan ere, ikertzaile, divulgazio eta irakaskuntz kurrikulum ikaragarria landu du nazioartean eta profil berritzailea osatu den azken hamarkadetan agertu diren hedabide eta euskarria guztia erabiliz. Ahaztu gabe gure euskara maitearen tratamendua haren zabalkundean eta prestigioan bere biziko ekarpena egin baitu. Pasioa eta ezagutza, burua eta bihotza aparteko lan baterako. Zorionak Itziar Eusko Ikaskuntza Euskal Herriko kultur munduaren ordezkari gisa ematen duen merezitako sari honengatik. Zorionak, benetan. Eta zorionak baita ere Maite Aizpurua eta Garazi Nabazi adar bakarra eta soinu jale bere sorkuntza artistikoagatik, lortutako gazte sariagatik. Publikoari batez ere gaztei, antzerki, musika eta literaturako ikuskizun bat eskaintzen baitizue, non euskal kultura erreferentzia jorratzen diren, aurretik plantamendua serio, alboratu eta, beraz, gizarte sektore askok, atseginez hartzeko zailak diren plantamendoetik soilik landuak. Jarri ezazu Maite eta Garazi bide horretatik zuen sormena. Hablaba antes del papel fundamental de Eusko Ikaskuntza que ha tenido en el impulso de la cultura vasca y de nuestra lengua, el euskera, la lengua navarrodun. Lengua que reivindico debe ser un valor de convivencia en una sociedad cada vez más plural y diversa. Así lo compartimos con Eusko Ikaskuntza y así lo seguiremos trabajando desde Navarra. Con pasión, como Itziar, como Maite y Garazi. Besterik ez, eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari, laboralkuntzari, epaimaiei eta sari hauek ematea posiblen egiten dutenei Euskal Herriko zientziak, humanitate, kultura eta arteen balio nabarmentzen laguntzen baitute. Eskerrik maiez. Eskerra unitz, Oio Anderea, eta ekitaldi honi itxiera emateko hitza Eusko Jaurlaritzako lehendakariari luzatu nahi diot. Aurrera. Eusko Jaurlaritzaren eta Nafarroko Gobernuaren sailburuok, herri agintari eta ordezkariok, Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxaren arduradunok, epaimaikideok, Garazi, Maite eta Itziar, Jaun Andreok, eguerdion. Eskerrik asko zuen guztion hitzengatik. Estimatzen da gainera gaurkoan Ana Oio sailburua zure parte hartzea eta gertutasuna. Asko da elkartzen gaituena eta bide horretan sakontzea dagokigu datozen urteetan ere, seguru naiz horrela egingo dugula. Gure esker ona eta aitortza, nola ez, Eusko Ikaskuntzari eta Laboral Kutxari sari hauek antolatu, zaindu eta zabaltzeagatik. Humanitateak, kultura, arteak eta gizarte zientziak gure gizartearen ezinbesteko zutabeak dira. Ezinezkoa genuke aurrera egitea beraie gabe. Iparra markatzen dute, bidean galdu ez gaitezen. Honen bestez, bidezkoa eta beharrezkoa da disiplina hauetan nabarmendu diren pertsonak saritzea. Bere ekarpenari aitortzea justua egitea. Ez bakarrik zuen izenean, baizik eta euskal gizarte osoaren izenean egiten duzuelako. Lagun batek, aspaldi esantzian, sari baten garrantzia ez duela sariak berak adierazten. Are gutxiago berarekin batera ematen den ordain sariak. Bera garrantzia aurreko edizioetan saria jaso duten pertsonek ematen diote. Eta holan aipatzen zen.
eta Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxaren saria jaso duen pertsonen zerrendak edonor hau zabalik utziko luke. Hori da urte hauetan guztietan lortu duzuena. Aukeraketa lan bikain baten ondorioz, sariari berari prestigioa emotea, zorionak benetan. Puntu honetara iritsita, derrigorrezkoa da epaimaikide guztiei aipamen berezi bat egitea baita ere. Ezaguna zait zuen isilpeko lana eta balioan jartzen dut gaurkoan. Aukeraketa bat egin behar izan duzue eta aukera hori arrazoi garbiz defendatu duzue beste behin ere. Zuen lana ez da erresa, baina argi dago zuen argudio sendoei ezker erraztu egiten duzuela, eta eskerrik asko horregaitik ere. Eta orain bai, orain zorionak Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa saria jaso duzuen hoi. Maite Aizpurua eta Garazi Nabas gaztea saria merezimendu osoz jaso duzue. Proposamen berria eta berritzailea da zuena. Proposamen gaztea egin duzue. Adar bakarra eta soinu jolea sormenaren adibide garbia da. Euskal mitologia, ikuspegi queer feminista eta garaikidea, literatura eta musika, poesia eta umorea, aipatu direnak, ez da? Disiplina arteko esperimentazioa eta euskal topikoen gaineko gaurkotasunezko hausnarketa. Ondo oinarritu eta defendatutako proiektua, sormena erakutsi eta gogoa pizten duena, ilusioz aparte, zorionak benetan. Zorionak noski, baita Itziarlakaria ere, eztabaida ezina den zure ibilbide profesional eta akademikoa aitortzen du sari honek. Baita erakutsi duzun ikerketarako eta berrikuntzarako grina eta itzindaritza balioan jarri ere. Zure ekarpen guztietatik bat nabarmenduko nuke. Gogo elebiduna, la mente bilingüe, the bilingual mind. Zein garrantzitsua den gure hizkuntzaren errealitatea ondo ezagutzea. Zein garrantzitsua den munduan ondo kokatzen asmatzea. Zeregin horretan erakutsi duzun aitzindaritza aitortzen dut. Eta horrekin batera ezagutza edatzeko zure etengabeko ahalegina. Euskal Herriko Unibertsitateetan, Jakiunden, Euskaltzaindian, Ikerbasken edo elurreien. Ikerketa egin eta zabaldu, ezagutza erein eta edatu, eskerrik asko benetan. 3 saridunok izan duzue kultura, sormena, ikerketa eta divulgazioa astintzeko nahia eta gogoa. 3 saridunok saiatu zarete, gure herriaren nortasun bereizia ezagutzen eta ezagutzera ematen. Gaur berriro ere, 3 saridunok erakutsi duzue zuen ausardia, ilusioa, beharra eta gogoa bide horri jarraipena emateko. Horregaitik guztiagatik, Maite, Garazi, Itziar, gure esker ona, mil esker, zorion borobila eta guztientzako egun ona izan. Asteburuan. Mila esker, lehendakari, honen bestez bada eta lehendakarien hitzekin amaituko dugu, itxiko dugu, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Humanitateak, artea, kultura eta gizarte zientzien sari banaketa ekitaldi hau. Argi, geratu da, jakinminak bultzatu behar gaituela, baina horretarako zein garrantzitsua den argitasuna ematen eta sortzen dakiten pertsonak inguruan izatea, hoiek babestea eta hoiek sustatzea. Mila esker gaurkoan gurekin izateagatik eta egun ederra izan dezazuela guztiok ere. Aurretik baina, eta badakizue, beran ardotxo bat izango dugula zai, baina familia argazki bat atera nahiko genuke hemen. Beraz, argiak piztu eta deituko zaituztet mesedez ona gerturatu zaitezten familia argazkia ateratzeko. Jon Altuna jauna, Iñaki Esparza, Eva Ferreira, Miren Iñarga, Roldán Jimeno, Xavier Riezu, Noemí Santiesteban, Juncal Gutiérrez, Vicente Hacha, Marije Echaniz, Arantxa Cuesta, Amaia Arregi, muituko naiz hemendik, Leixuri Arrizabalaga, Ana Otadui, Juan Ignacio Pérez Iglesias, Bakartxo Tejeria, lehendakari jauna,
Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxako lehendakariak ere, eta noski sarituak Itziar Laka, Maite Aizpurua eta Garazi Navas.